Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Krisiaren iruzurra salatu du labek maiatzaren lehenean. Hala, hitzarmen kolektiboen alde egiteko deia egin du langileek dagozkien eskubideak berreskuratzeko. Langileen nazioarteko egunean kalera atera dira sindikatuak eta Gernika Lumon batu dira ehunka herritar lab sindikatua dituta. Manifestazioa egin zuten eta ekitaldia ondoren. Hala, krisiaren iruzurra salatu du lab sindikatuak Gernika Lumon eta krisiaren erantzunkizunik inork ez duela asumitu kritikatu du. Emakumeek pairatzen duten egoeraren hausnarketa ere egin zuten. Kontserba enpresetako langileen borroka goratu eta Totorrik hauenako langileen egoera gogorra ekarri. Udalagintarien babesa berandu datorrela salatu dute Totorrik hauenako langileek. Greba mugagabean dira martxoan geroztik eta hilaren 13an etengo dizkiete kontratuak. Gernika Lumoko osoko bilkurara eraman zuten Totorrik hauenako beharginek euren kritika. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren babesa sentitu dutela adierazi zuten, baina ez tokiko erakundearena. Halaber, adierazpen instituzional bat kaleratzeko berandu dela esan zuen Marisa Etxebarria beharginen ordezkariak. Izan ere, hilaren 13an kaleratuko dituzte. Azken egunera arte protestak egingo dituztela iragarri dute langileek, gutxienez, enpresak sor diena ordaindu arte. Besteak beste, 2013ko ordainsariak eta martxoko eta apirileko soldatak sor ditu enpresak. Gernika Lumo bombardatu zutela 77 urte bete dira aurten eta egun hura gogoan izan dute herritarrek aurten ere. Gernika sariak John Wayne pilotu britaniarrak eta Manu Leginetxe kazetariak hartu dituzte aurten. Beste behin, 1957ko apirilaren 26a gogoan izan dute gernikarrek hainbat ekitaldi tarteko. Herriko kaleetan kanpaiotzak entzun ziren zapatuan ere, eta etorkizunari so egon arren, duela 77 urteko gertaera lasgarria ahanzturan erori ez dela adierazi zuten gernikarrek. George Stier senari egindako omenaldiaren ostean, bakearen eta berradizkidetzearen Gernika sarien ekitaldia egin zuten Liseo Antzokian. Manu Leginetxe kazetari arratzuarrari eta John Wayne militar britainiarrari eman dizkiete aurten sariok, bakearen eta komunikazioaren alde egindako lanagatik. Erabakitzeko eskubidearen aldeko gizakatea, Gernika 4 minutu performance herrikoia, saio hilerriko elizkizuna eta lore eskaintza, Gernika garretan lanaren antzespena eta kandele manifestazio isila izan ziren eguneko beste ekitaldi batzuk. Zurine Peral musikarra atxilotu du Guardia Zibilak aste honetan Araña deituriko operazioan. Atzeman zuten egun berean utzi zuten libre. Peralek baina ez daki oraindik karguekin libre utzi duten ala ez. 21 lagun atxilotu zituen Guardia Zibilak astelehenean interneteko sare sozialetan etaren terrorismoa goratzea egotzita, tartean Zurine Peral musikako bizilaguna. Gernika Lumon atzeman zuten Peral eta herri horretan naiz haren bizilekuan protestak egin zituzten herritarrek. Atxilotutako lagun guztiak aske utzi zituzten astelehenean bertan, euretako batzuk epailearen aurrera eroan barik. Busturialdeko bertsolari txapelketa jokatuko da zapatu honetan Erregoitiko Ikuilu elkartean. 6 bertsolari izango dira final aurreko horretan. Eta Gernika Lumoko merkatu plazak erdiaroko azoka hartuko du Domekara bitartean. Euskal mitologiak gainera leku berezia izango du aurten. 11. da aurtengo edizioa eta Domekara bitartean bizitatu ahalko da. Berritasunekin dator aurten erdiaroko azoka, euskal mitologiari eskainetako txokoa izango baita Gernika Lumoko merkatu plazan. 50 saltoki jarri dituzte, eta hori legez, mota guztietako artisau lanak ikusteko eta erosteko aukera izango dute azoka bizitatzen dutenek. 11etatik ordu bitardietara eta 5etatik 10etara egongo da zabalik. Zapatuan eta Domekan baina, gauerdia baino beranduago sarratuko dute. Egun horietan, gaueko ikuskizunak izango baitira. Domekan ospatuko dute bizkargi eguna. Frankismo garaian borrokatu ziren gudariak izango dituzte gogoan, eta Menditon Torrera igoteko deialdia egin dute hainbat herritatik. Zapatuan jokatuko da Bermeoko Campos triatloia. Euskal Herriko hainbat atletek parte hartuko dute zirkuituko lehen proba horretan.
Bermeoko probak zabalduko du Euskal Triatloi zirkuitua. Gainera, parte hartze handia espero dute 450 bat triatleta batuko direla aurreikusten baitu Bermeoko Aritzatzu triatloi taldeak. Lauretan hasiko da emakumeen proba eta 10 minutu beranduago ureratuko dira gizonezkoak. 350 metro egin beharko dituzte igerian, ostean 22 kilometro inguru bizikletaz eta azkenik 5 kilometro korrika. Gorengo mailan jokatuko du hurrengo denboraldia Gernika Bizkaia taldeak. Logroño jokatu zituzten playoffak eta partida guztiak irabazi zituzten. Gernikan gero merezitako harrera izan zuten. Irudi horiekin agurtuko dugu albistegia gogoratu bitartean, busturialdea.hitza.info atarian izango duzuela azken ordukoan berri. Ondo izan. All around the world. To the beach, y'all. Let's go. All around the world. Y'all know this is so that. It's gonna be a beautiful day of basketball here today, fellas. We're not talking about just regular basketball. We're talking about street ball. Street ball will be played today, and coming into the court right now, man, Bow Wow and his teammates. Right now. Bob, what's up, man? Hey. All right now. Here, way better play. Now basketball is my favorite sport. I like the way they dribble up and down the court. I keep it so fresh on the microphone. I like no interruption when the game is on. I like slam dunk to take me to the hoop. My favorite play is the alley-oop. I like the pick and roll. I like the give and go. And it's basketball. Bow Wow, let's go. All around the world. Oh, jeez. Oh, beautiful dunk. In my hands, ain't no telling what I'm gonna do with it. When I got possession, I'ma act a fool with it. I might cross you up and fake one way, turn around and hit you with the MJ fadeaway. I'm throwing down passes like J Kidd, taking cats to the rack and I'm dunking on them right. C-Mac, when I'm in the plane, I play with that Alonzo style. I'm like Darius, cause I can Don't too many players get offers like me. Back and forth are likely. Shake the checks off your Nikes. They almost had me in a suit at the draft, cause it looked like a free throw and I be shooting from half. The first step like Iverson, blow past you. Usually nothing but net, but I could go blast too. When I'm in the paint, the defense so shook, they don't know if I'ma put up a slow hook or dish off for no look. See, my game consists of a whole lot of moves you would think I learned from the Harlem Globetrotters. JD gon' lead us to a ring. Fab and Bow Wow's the only players that make cheerleaders wanna sing. Yeah, put it up, put it up, put it up, put it up now. Put it up, put it up, put it up now. Put it up, put it up, put it up now. Yeah. Yeah, tell me, were you in the joint the night MJ scored 63 points when the Lakers won titles back to back? Didn't give nobody no kind of slack when Vince Carter came, stuck his arm in